Ongi etorri podcast saioaren atal barrira. Gaurkoan saio arrakastatsu bateko Helene eta Lucia daukaguz gure artean. Barratik kalera. Bueno, neskak, ongi etorri podcast saiora. Eskerrik asko. Hau ez da zuen saioa, ez dauka zuek daukazuen arrakasta, baina eskertzena. Hala ere, bertara etortzea zuen moduko izarbi. Bueno, izarrak ez dakinik. Bueno, baina zure kasuan igual Helene bilakatzen zabiz ezagun, ez da? Porque, karo, zu izaten zara normalean kamara aurrean ibiltzen dana, eta igual jendeak ezagutuko zaitu, ez da? Bai, batzutan, baina, bueno. Zelan da, zu? Igoiat burura. Ni normal, ez dakit, non horretorten bada, jator eta normal, ez dakit. Ez da, besterako, ez. Baina hori bezkertzeko, ezagutzen mazaitu esan gura dau, nonos, zuen bideoan bat ikusi dagoela. Bai, jo, eskertzen dugu pilo bat hori. Gainera ikusten dugu hori, jendire guztetan jakola eta guretzat ondo dau. Vale, hasi gaitesan hasieratik akarrezketa igual, ez da? Zelan hasi zinien Barratik kalera iniziatibagaz, batzuek Instagramen jarraituko zaitue, beste batzuk akaso TikToken, bueno, ez dakienarentzat, Barratik kalera da, kaleko inkestak, egiten dituan, sare sozialetako programa bat. Bai. Zelan hasi zinien? Bueno, gu hasi ginen zan uniko lan bat, eta horra hasi ginen apur bat honekin, unikoa, bai. Unikoa. Eta unikoa. Ostras. Efecto de sonido. Bueno, bai, gu hasi ginen unibertsitatean, eta, bueno, helburua zan entretenimenduzko programa bat eitxia. Osea, irakasgai baten. Bai, eta, bueno, guk sortu gendun Barratik kalera, eta zeuk esan bi atal. Alde batetik kaleko inkestak eta hori dana, eta gero beste alde batetik taberna baten grabatutako atal hori. Eta, bueno, ikasgai horretako parte esan bai, igotzia sare sozialetara eta hor zabaltzia. Orduen guk igoen gendun alde batetik YouTubera saio osua, kaleko inkesta horrek eta gero aparte tabernako atal hori, eta gero beste alde batetik kaleko atal hori bakarri TikTokera, Instagramera eta holan. Eta hor egin zan viral. Sortu zen duen Instagram edo TikTok kontu bat, propio horretara, gaur egun ezagutzen duguna, hori sortu zen duen universidaderako. Bai, hori, bai. Eta virala egin zan. Virala egin zan bideo bat, bastakegu. Hori bebai dago pentsatzen duguna, seba. Zozer, ez dakit, agertu zan batan bat horre kristolango barbaridadak esan ebasana igual? Bai, agertu zan mutil bat esaten gelditu zala komun baten encerrauta. Gazteizko taberna baten. Eta orduen Twitterrera igo eban nonok holan apur bat nahiko famosua sana edo jarraitzaile asko dituena, eta hor viralein zan, eta gero jendia TikTokera jun zan. Eta hor hasi zan la locura, total. Osa, hasi zan pio bat igotzen, eta geunden flipatzen. Flipetan, bai. A ber, eta zenbat urte daura zuzonegaz? Oin datorren urteko martxuan nengo dauz 3 urte, osake... Bitapiko. Bi urte eta erdian, lortu oso ez, ia 18.000 jarraitzaile Instagramen. Bai. Ez dakit TikToken eta bestetan... TikToken, intxabertan ez dakit... 23.000 uste. Hor gehiago ganera, TikToken enagala. Bai, TikToken gehiago dauz. Jolin, urte bit erdian asko kurako leukia zain beste jarraitzaile eukin, ez da? Bai, ez dakit, guri etorri jaku lan... Gure berrepente, bai. A la cara y sin protección. Sin salsudes, dabilela igotzen, que estoy flipando, da holan. Baina, ez dakit, askok amestu egiten dabe hainbeste jarraitzaile eukiteagaz. Osea, jarraitzaileen garaian emoten dau, gaur egun norberanen exito askotan jarraitzaile kopuroen arabera neurtzen da. Eta hori niretzako argi dau tonteria bat ala, eta exitoa ezin dala holan isladatu. Baina, klaro, saio bat egiten zabizenean, hainbeste jarraitzaile eukitea, ojala, gure saioak hainbeste jarraitzaile eukingo galuk ez, hori ona da, azkenan ez, hori hartzen egiteko. Eukindu zuen, hainbeste jarraitzaile izan da, eukindu zuen publizidadea egiteko proposamenik edo antzekorik?
Bai, zose bai. Konta. Igual ez esan marka, baina kontestes. Bai, bueno, Instagramen ikusi alda, Bai. tranquilamente, ez da misterio besta, baina bai, Publizitatien zi ez da die kolaborazioek. Bai. Baina bai zabaldu eskuz ate batzuk. Bai. Hor puntu eus egazbe, basabize. Hori da euretareko bat? Bai. Vale, oso no, hau puntu eus, besarka bat dalentzat. Zein da hor galdera batzuk egin zen duezelako adibidez, ez da? Bai. Ze webgune da gehien bizitatzen dozuna, ez da? Bai. Hori izan zen Hori euretareko izan bat. Zein izan da egin duzuen galderarik momentuz, gaur arte? Zein izan da egin duzuen galderarik jartuena? Ez dakit. Imaginazio asko besteko gu, Ja. Osa, nik uste, die nahiko txorra galderak, bai ez hausko, baina mierda de pregunta ez da batzutan, baina holan jartuena, ez dakit. Batzutan, kuidao, bueno, pentsatzen duzun bitartan, batzutan, badakizue, galderarik jartoenak, batzutan erantzun super jartoak jasotzen dauz, oza, galderarik inozuenak edo tontoenak askotan joko asko moten. Bai, Ja, bai, bai. ez que nik uste dut hori dala pasetan jakune, porque dekoguz boz galdera edo ite guzenak beti, eta normalien urtetan die gauza honak horregaz. Bai, osa, gehiago gara un poco segurola, horretan, bai, edo galdera batzuk ondo funtzionatzen da bienak berriro errepikatu basaio desberdinetan, edo beste batzuk sartu, baina batzutan ez dugu, oza, gure dugun erantzuna be ez dugu jasotzen, orduen, horren atzien be lan asko da, mosketa asko, eta... Eta montaje asko, eta mosketa askoren ostean be bai, manipulazio asko, ez da? Zangurot. Bai. Egin da egun berba, klaro, olako bideotan asko manipulatzen da, gura dozun emaitza moteko, porque askotan grabatzera urtetan dozunean esatzu gertatzen, niri beste esparru batzuetan gertatzen jatalako, zuk ja etxetik urtetan dozu bideoa grabatzea zozenan, urtetan dozu ja ideia bat egaz buruan. Bai. Eta nik bideo honetatik hau atara gura bat, ez jatzu gertatu zu hori. Bai, askotan, oza, pentsau edo, ez dugu USB atarako eta kriston bisuak atara, edo batzutan pentsau, gaur galdera honekin, galdera hoizen bida, superona, erantzungo dabe superondo dana, eta gero heltzen zara, eta, ez dakit, eta danako lani. Ez que Euskaldunek gainera horretarako batzutan apurtxoet laburtxoek esango dut ez laburtxoek burutik ez, esango dut laburtxoek espresioan. Bai, kostu biten jako. Horretarako edo horregaitik igual urtetan sari ezuek askotan gabez edo parrandan tartean dauzenean. Horrek laguntzen dau. Bai, nik uste baietz. Eta zuek begoten sari zuen elkarrezketatuen nivelean, edo zuek formal, bitxau barri, eta sereno urtetan sari ekalera. A ber, sereno beti ez. Normalien saiatzen gara ondo egoten, porque gero... Itxura jagon behar da. Bai. Baina batero baten bai pasau jaku grabau aurretik sosedati eta gero... Que se nos va, Edo baten urten eta hasi edaten eta gero esan, bueno, ya grabengo, eta ez grabau. Hori bai, gertau jako. Eta zelan antolatuten zari, zenbat urtetan dozu, karo, lehen zeu ikusten zaitugu kamera aurrean, baina Lucia, zeu eta Mikel egoten zari kamera atzean. Bai. 3 urtetan dozu, beti zelan egiten dozu, venga, eguenetan urtengu, edo zelan egiten dozu? Batez beharra dauenien. Osa, normalien igual dekogu planifikaute, zenba bideo urtengo jakusen dekogunakin grabaute, eta hor goie sobre la marcha planifikatzen, jai on bat egon eskero igual esaten dugu, ona junin biga, baina normalien hori, sobre la marcha, pur bat. Zenbateko maiztasunagaz publiketan dozu, Aztien behin. Bai, aztien behin, bibider, olako zoze, bai. Hori ez da, karo, zuek dirua irabazten dozu, honegaz? Gitxi. Kolaborazioek eta zoze, baina orokorrien... Bai, ez dutzu emoten bizitzeko, ez? Ez. Ez dutzu zaldota ataraten hor... Gainera 3 gara, oza... Gehi hau repartiteko? Ez, bai, esan gurot, azkenan, esari honetatik bizi, ostras, hori zingo da, purubet, astero publiketako kompromisoa hartzeak, zozelan esaterren, presinua purubete zuen buruengan, ez? A ber, guk ez saiatzen gara ez hartzen holan bez, porque gero, hori, nik uste hartzen baduzu presino hori gero ez diela hain ondo urteten, edo gauzela gube bai agobiete, gero
unibertsitateagaz, gauz praktiketan be bai, orduen, aldogunean egiten dugu, eta normalien erueten dugu ondo. Bai, baina batzutan bai, hori helenek esan da bena, askotan be saiatzen gara inbeste publiketan edo eukitzen denboran, igual ataratzen dugula oso segu bez gaudezela oso seguru hori urten inbidala, osea, ba, igual dauena dalako, da listo, eta ez toskulako denborarik emoten, baina bai, normalien saiatzen gara dana ondo konpaginetan, saia izan arren. Eta alegin duten sarie, parranda batera grabetan zoazie, programaren bat, alegin duten sarie bat baino gehiago grabetan, gau berean edo... Bai, galderak, bai, programak eta... Esan gurot, gero igual emitiduko dozu esazte diferentetan. Bai, igual, egun berean, urtetan dozuenean, batakadan, graba undu programa, adibidez, hori bai. Bai, oza, reel diferentia grabau egun berdinen, bai, hori bai. Oza, preparetan doguz hainba galdera, eta gero, urteten diesenak ondo, ez diesenak urteten txarto, listo. Bai, grabaketa egun batek orokorrian igual emoten dozkuz 4-5 bideo. Jorin, asko da hori, ondo, ondo. Eta 3 urtetan dozu orduan beti? Saiatzen gara bai ez, baina bai normalien bai. Eta zelan Lucia zeure lana eta Mikelena ez dugu ikusten, orduen zelan zer egiten dozu zuen? Bueno, gu normalien ibiltzen gara bat grabetan eta bestia grabetan audizua, zeitzen dugu aparte. Gero dana edizioen montau, baina eitzen dugu alde batetik audizua eta beste alde batetik kamera. Jo, sinkronizetako eta gero ez da hori gatsa? Ez dakit, ideiari bez? Programak egiten dutzu bakarrik, normalien. Egiten mazu klaketa. Baina ez esan, que gero. Klaketa hor doritu. Lan asko da, lan asko da. Bale, sinkronizetan dago automatikoki. Jo, ez jakin enazen honek kontuetan. Bale. Ia, eta gauza honedana, ja. Bale. Osea, que, bale, ez dut esarrazan. Bueno, baina orduen, batek audio egiten du eta besta bideoa. Bideoa esan grabetan duzu, mobil bategaz edo kamera bategaz? Lehen hasieran kamerakin grabetan gendu, baina on ja errezau mobilagaz grabetia. Vertikalien be mobilagaz, ondo. Baina gero, YouTube esan deuztazu grabetan hasi aurretik badeko zuela, baina ez da zuela erabiltzen. Ez. Eta YouTubera igotekotan be vertikalean? Ez, normalien horizontalien grabatzen dugu, baina ez da oikuena. Osa, oin normalien ez dugu irabiltzen YouTube, asko. Asko galditza ez bada, bakit supergaldera indiskreto alabe, zenbet urte deko zuez? Niko 25. Niko 21. Osan gurot, zuek, igual zuen garaian, ja direktamente bideoak beti vertikalean grabo dira. Baina, badakizue, igual zuek asteagoak zinienean, badakizue lehen batez beti grabetan zala, horizontalean. Eta gaur egun aldiz, emoten dau, dana ja automatikoki bideoa grabe behar badago, ja, zuzenan vertikalean egiten dugu. Ez? A ber, gube txipa aldatu dugu, Ose, hasieran kamerakin grabatzen gendunean ez gendun grabatzen horizontalien. Beti horizontalien grabatzen gendun ez vertikalien. Baina on ja, erresteko apur bat edizioa bebai, gero azkenien beti enkajaben biosu, ez dakizetza mostu, orduen, hori erresteko, vertikal eta punto. Eta mobilagaz. Bai, hori. Bueno, ez dugu ingainke publizidadea. Zer, mobil potentea guapo egingo duzue, edo... Bueno. Emoten dau kasualidadi deko guzela irurek iPhonea, baina... Ez dago publizidarik egin baina iPhonea dago gururok. Ez, baina ez azkena, dekogu nahiko aurrekuak, oza, ja urte batzuk dekie. Ja. Gertatu jatzue nonos jenteak erantzutea oso txarto edo esan gurot, edo parte hartu gura ez daula edo niri ez grabau edo zelan egiten dozue. Askotan egiten da moduan zimaz atrako, ja mikroa sartu, edo baimena eskatu. Lehenengo saiatzen gara, esaten, haupa gabiz grabetan bideo batzuk, gure oso agertu, eta batzuk esaten dozkuenien, esaten dozku, barratik alera ez, ni de palo, no seke. Beste batzuk gure da bie, baina bai hori, hasieran kamara barik, no imponer tampoco. Ja, eske, igual... Bueno, mobilagaz ezain beste, baina bai. Eta gero paseu jatzue igual kriston barbaridadea erantzutea nonok? Jaso dozue espero bako erantzunik? Puede ser. Baten bat igual moskorregi dauena, eta moztu inbiarra, igual ez barbaridadiak ez eta da bizelako, baizik eta igual ez dauelako ondo, eta no está en sus cabales esta persona. Baina, bai. Eske horbe apuruet marragorri baten jokatzera oitu sari, ez da? Bai, izan nahi dut, gente igual moskor, momentuen esatu dutzu, bai,
grabiztezu, eta gero dinozu, ostras, eta gero eta mutzen da. Hori zelan neurtzen dozue, edo zelan... Badau jendia idazten dauzkuen urrengo egunien edo, bueno... Akordetan danean, akordetan danean erantzun dutzuela, Susan. Eta esaten dauzkue bizue borretako edo ez igotzeko euren partie edo, eta saiatzen gara kentzen, eta horregaz nahiko zintzue garela esango nuke. Bai. Eta gero hori, ikusten badugu baten badagoela oso pasaute, esaten dugu, bueno, jazta, korta, eta porque gero guretzat bez ta ona. Bidizo bat igoti, eta gero borretan egon gerrizeti, eta... Claro, eta igual, dekozea, egunek daroaz bideo horrek zaretan, bizita pilo ateuk, kriston hoi hartzen alortu da bideo horrek, eta gero, persona bakarra gaitik, osea, koma bakarra gaitik, bideo osoak endu bezu. Bai, hori da. Askotan gertatzen jaku, igual ez hori, baina preparaute eukitzia bakarra, aste horretarako, eta saietzen garen ez, hastien, behin publiketan, adibidez eukitzia hori prestatute, igotzi, eta pertsona horrek igotzerakoen idaztie, mesedez, borra, ez dakize, eta hor momentuen basatie, eta oin zer. Ez tekogu, esebe igotzeko barriro be, igual ikusi dabe, ez dakit, egun pertsonek, baina ja ez tekogu beste zehoz igotzeko, eta igual domeka da. Ez? Ja, aste horretan ez teko zu esebez. Eta hori nos jode. Tal cual, oza, bai. Baina, bueno, oza, ez dugu gure besta movida eukitzia jendiagaz, gero, ez dakit. Horre igual, zeuek imaginetan dut, aprobete, zeuek ikusten duzuela, entzuten abilena gaitik, zeuek ikusten duzuela, aprobete, persona horren duintasuna, eta egota aprobetez. Baina, ez dut zue beldurrik emoten aprobet alkoholismoaren apologia egitea? Edo jenteak sentsazioa. Esto es un planteo, Nik esto pentsau. Bueno, a ver, en sí, bizetan ez da bertzen jendie... igual bai, edaten esango nego, baina bai. Edo berretzen, baina... Bueno, ez dugu pentsau. Naturalidadearen apologia hartzen. Bai. Olakoak bagara... Holan gara da, listo. Vale, orduan, unibertsitateko lan bat tegaz hasi zana, edo lan batentzat hasi zan proiektua, amaitu duzue, unibertsitatean, por cierto? Aurten bukatzen dugu. Orduan, aurten bukatzagaz batera amaituko da barrateko alera? Momentuz ez dakigu. Osa, ez dugu hitz egin besta, osa, gabi sobre la marcha, zedeko guz mila gauza itxeko hain bertan, baina, bai, osa, momentuz, bai. Ja, baina... Ilabeteu bai. Baina gero igual, bueno, zeu ekazu honetan, zeu Helene Durangarra zara, ezta? Eta zu Lucia Berrizkoa. Bueno, zeuek alkartzeko igual errezau, Mikel Galdakostarra da, zelan, claro, oin unibertsitateak batzen zaitu, baina imaginatzen dut gainera, irakasgai horretako lan hori amaituko zala, ja, ez? Bai. Baina, zuek erabaki duzue jarraitzea. Gero unibertsitatea behin amaituta, jarraitzeko asmoa bintzat. Momentuz, bai. Vale. Aldo gonenien jarraituko dugu. Bai. Eta unibertsitateko ekipoagaz, mikrogaz eta jarraitzen duzu, ezta? Batzen, txoritxo batek esan du, ezta? Bai. Baina, bueno, hori ya... Pago en biko usoz, Eskerrak unibertsitatea egizkiarren horre. Claro, horretxe barko dugu podcast honek dekono jartzen guztia, milioika bizita daukos honezkero, aprobetxa barko dugu, tartetxo hau, igual unibertsitateari bezkerrak emoteko, ezta? Bai. Irakasgai batentzako hasi zana, bitu, eskuetate joan jatzue. Bai. Baina berbaren zentzuenean, esaten abil. Bai. Imaginatuko zen duen momenturen baten olagorik? Ke ba. Hasi ginen, hori, normal, lan bat, klaseko lan, beste lan bat. Gure gendun ondo itxia, baina, en plan, queríamos chismorreo, urten zan, eta, bueno. Ze jaietan ibilizaria, ontxarte? Batez be Durangaldean, edo kanpora beurtetan dozue? Bueno, apur badanetarik. Bai, apur badanetarik egiten. Egize da, egon garela hau gehiago Bizkaia... Bizkaia aldien guri bai, hobeto gelditzen jakulako askotan. Beste leku batzutara mugitzia be, saia dalako, edo kotxian jun bizara, edo besteko nola jun besta, eta askotan be urteten bagara juerga giruen gube, gure gu disfrutau, ez bakarrik grabau. Orduen be gero bueltatzeko kotxien besoia sesio zu bueltau, orduen saiatzen gara hori, baina... Zeme grabetan duzue, zenbat irauten duzue bideo grabetakoa, zenbat denbora moten duzue?
Bi ordu igual bai. Bai, 2 ordu Osa, minimo. saio, bideo batzuk grabetako, behintzat 2 ordu gutxi gora bera bai. Eta buruen eukiten dozue elkarrezketa kopuru bat, edo persona kopuru bat? Sobre la marcha. Sobre la Según marcha. zer urtetan dan, egun baten igual egiten dozu ze 3 elkarrizketa eta 10 superonak eta ez dozu bir gehiago, eta beste baten igual egiten dozu 7 eta ez teko zuze bezondino. Ja. Orduen hori, sobre la marcha, hoi ez ikusten. Bai. Bueno, ekipo, sobre la marcha honetan jarraituko dugu guk bebai, eta eskerrak emon gura dutzu dugu, hona etortu gaitik, unibertsiadeko zurrun bilotik urten, zuen sare sozialetako milaka jarraitzaile horretatik apurtxu eta aldendu, eta hemen patxadas podcast honetan gezarte gaitik, así que eskerrik asko, iten duzuen iniziatiba gaitik, gainera euskeraz. Bai, saiatzen gara bintzat. Hori hasieratik hartutako autu bata, edo modu naturalean eginda, edo zerbaitegaitik erabaki zen duen euskaraz egitea bortzi hartu. Klaseko lana euskeraz zein bizan, orduen euskeraz hasi ginen, eta gero ikusita arrakasta, eta gero bai ikusita behar sala. Osa, jendiak gure zauela olako zoze eukitzia, euren mobilan, TikTokian, Instagramian, horrekin jarraitzia erabaki gendun. Osa, eze aldatu inbio guen. Ondo badoie, ondo doi. Hain ondo funtzionau dago euskaraz dalako eta euskaraz ezauelako antzeko ezeberik. Orduen. Askok beste hizkuntza batzuetan, castellanos, frantsesez, inglesez, edo beste hizkuntzaren baten egiten dabe, sortzen dabe eduki asko, arrakastan edo jarraitzaile kopuruan pentsatzen, eta zuek erakutsi duzue euskaraz badagoela arrakasta lortzerik ere. Bai, nik uste lagundu indozkula euskaraz izeti. Osa, azkenien da... Bai, berantxi bat emon duitzazu. Bai, esklusibotasun hori eukidabela, hori euskaraz izeti eta horrek be jendia engantzau dauela uste dut. Claro. Eskerrik asko. Euskereari be, egiten dutzazuen ekarpen hori sareetan, eta esan dako, eskerrik asko zuen eguneroko lanetatik urten, eta hemen lasai gu egoteko tartea ateratzea gaitik. Eskerrik asko zuei. Zuei bai, guri deitziarren, eta gurein kontatziarren. Eta jarraituko dugu, barratik kalera urtetan aldoen guztietan. Eskerrik asko neskak. Eskerrik asko zuei. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.